eta 17 artikulu indargabetu ditu osorik edo partzialki. Lege osoaren herena baino gehiago gutxi gora bera. Atzera botatu Gabon deizuela, Gasteizko udaleko 2024ko aurrekontuak onartzeko akordioa egin dute PSEek, EAJak eta EH Bilduk. Udal gobernuko bi alderdiek oposizioko alderdi nagusiaren oniritzia lortu dute 458,9 milioi euroko kontuak aurrera ateratzeko. Ezustean zabaldu da akordioaren aukera azken asteetan eta zuzenketak eztabaidatzeko ogasun batzordeen bilkura bihar arte atzeratu zuten hiru alderdien arteko negoziazioei denbora gehiago emateko asmoz. Gaur lortu dute akordioa azkenean. Zenbait herritako ikastetxetako jangeletan arazoak izan zituzten joan den urtearen amaieran Zerunion Catering enpresarekin. Arrak agertu ziren bazkarian janari hondatua zerbitzatu zuten. Orain, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak jakinarazi duenez, Zerunion enpresarekin erabaki dute otsailaren 5etik aurrera bertan behera uztea jangela zerbitzua emateko sinatutako kontratuak. Kontratu eteteak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 17 ikastetxe publikotan izango du eragina. EAJaren oinarriek Joseba Díez Antxustegi aukeratu dute Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan Arabako zerrendaburu izan dadin. Izendapena ezustean etorri da, haren izena ez baitzen ageri Euskadi Buru Batzarrak aurrez proposatutako zerrendan. Alderdiaren barne prozesuak baina aukera ematen dio oinarriei hautagaiak aurkezteko eta bide hori baliatu dute afiliatuek haren aldeko hautua egiteko. Babes zabala lortu du udal batzarretan gainera. Bi 2024an 10 dira dagoeneko lan istripuz hildako langileak. Hau dela eta hainbat sindikatuk mobilizazioa egin dute Gasteizen lan istripuak asko izan direla salatzeko. Mikel Klaber. LAB, SK, Estilas, N eta 3 sindikatuek urtarrilean Euskal Herrian gertatutako 9 lan istripu mortalak salatu dituzte gaur egindako elkarretaratzean. Urte hasiera latza izaten ari da lan istripuei dagokionez. Sindikatuek azaldu dutenez, 2008tik 1000 izan dira Euskal Herrian lanean hildako pertsonak. Istripu hauek patronalen urranketengatik eta instituzioen utzikeriagatik gertatzen direla salatu dute. Neurri preventiboak betearaztea aldarrikatuz. Euskal Herriko ekialdean temperaturak azkarrago igotzen ari dira mendebaldean baino. Klima aldaketarako Europako Batasunaren Kopernikus zerbitzuak 1979tik bildutako datuen arabera Euskal Herriko hiri eta herrietan 1,2 eta 1,7 gradu artean berotu dira temperaturak eta joera bera dago toki guztietan, hau da berotzekoa. Ez toki guztietan berdin ordea. Ekialdean gehiago eta azkarrago berotzen ari dira temperaturak mendebaldean baino. Kiroletan, 5. urtez jarraian Atletik Espainiako Kopako final erditarako sailkatu da Bartzelona mendean hartuta. Partida estua izan da Buruzetaren lehen minutuko gola Bartzelonak beste 2 golekin irauli ondoren.
Gabon guztioi eta ongi etorri gaueko albistegira, 8:30 pasata albistegiari helduko diogu. Migrazio legean eztabaida handia piztu duten neurriak baztertu ditu Kontseilu Konstituzionalak. Neurririk polemikoenak indargabetu ditu hala nola familia batzeari jarritako oztopoak eta paperik gabe egotea delitu bilakatzea. Legea eskuin muturraren babesarekin onartu zen. Euskal Autonomia Erkidegoko 17 ikastetxeri jantoki zerbitzua ematen dion Serunion enpresarekin kontratua eten du hezkuntza sailak. Bi aldeen arteko desegite akordioa ikasturte honetan ikastetxe jakin batzuetako jantokietan izandako arazoen ondotik etorri da. Otsailaren 5-tik aurrera sektoreko enpresek beteko dute Serunionek ikasturte honetan ematen zuen jantoki zerbitzua. Erabaki degula, hezkuntza saila bezala, Serunionekin genituen kontratuak bertan bera uztea. Badakizuen, guretzat, familiak zein ikasleen ongizatea dela guretzat importantena. Azterketa euskaraz kolektiboari omenaldi ekitaldia egin dio gaur Korrikak, ikusi. 23. Korrikak azterketak euskaraz kolektiboa omendu du. Baxoa eta brebeta euskaraz egiteko 3 hamarkadan baino gehiagoan borrokan aritu eta ari diren ikaslei jaso dute Korrikaren gorazarrea, Hondarribiko itsasetxe auditorian egindako ekitaldian. Euskara da azterketak euskaraz kolektiboaren aldarria, Korrikarena bezalaxe. Ikasle horiei beren bizitzako une erabakigarri batean, baxoa eta brebeta egiteko orduan, azterketak sortutako berezko ezinogonari beste zama bat inposatzen diete. Ikasketetan erabili ez zuten hizkuntzan aritzea, frantsesez alegia. Edo nola ere herritar euskaldun gisa dagozkien hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko autua egin eta egiten dute, Frantziako gobernuaren aginduen gainetik, beren notetan kalteak onarturik. Ildo horretan Korrikak aitortza egin dio Hondarribian, haien egoera ezagutzera emateko bozgoraioa izan airik. Korrikako arduradunan Elordik aipatu digu honen garrantzia. Zergaitik, badalako borroka bat urte luzeetan ari direna egiten, bai baxoa eta brebeta euskeraz egiteko, ezta? Eta bai gaur egun borroka horretan ari diren ikasleak, baina aritu direnak ere bai, ez? Lan handia eginda transmisioan, Ipar Euskal Herrian, belaunaldi desberdinetan borroka hori eta hizkuntza eskubideen aldeko aldarri hori aurrera eramateko eta aitortza egin nahi izan diogu Korrikaren bitartez. Azterketa euskaraz kolektiboaren lan aitortzeko aekak oroigarri bana eman die Estitxu Robles, Salvador, Manes Erdozain Zitxart, Piarres Larzabal eta Kaialen Elizalde kolegioetako ordezkariei, zein Bernat Etxepare lizeokoei.
Seaskako lehendakari Peio Jora Jauriak Beskoitzeko ikastolaren afera salatu du eta oztopo eta traba guztien gainetik euskararen ofizialtasuna eta euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu du. Omenaldi ekitaldian alabe Royal Etxa dokumentala Lander Garrok zuzendu aurkeztu dute. Azterketak euskaraz kolektiboa osatzen duten Seaskako ikasle, irakasle, guraso eta ikasle horien testigantza jasotzen dira bertan. Nafarroan Hego-Esibarko UPN-eko alkatea euskara ez dakitenak diskriminatuak daudela eta Orkoiengo alkate sozialista Alejandro Lópezek euskalduna izatea privilegio bat dela esan eta gero, PSN-eko beste hautetsi batzuek euskara sustatzearen aurka adierazpen gehiago egin dituzte, hala Hego-Esibarren ola Tafaian. Ingurumari horretan, PSN-eren zuzendaritzak Orkoiengo alkatea babestu egin du. PSN-ek Orkoiengo alkateak pasaden astean egindako deklarazioak babestu ditu, testu ingurutik ateratakoak direla esanez. PSN-eren Hego-Esibarko udaltaldeko eledun Mikel Bezun arteak gazteentzat gaztelaniazko jarduera gehiago antola ditzan eskatu dio UPN-eren udalaginte taldeari. Gogoratu behar da, Zurine Peñaz, Hego-Esibarko alkateak duela aste batzuk euskararen inguruko hitz polemikoak bota zituela udalbatzan. Tafaiako udaleko osteguneko osoko bilkuran plantilla organikoa bozkatu dute, eta PSN-ek horren aurka eginen du. EH Bilduren udalaginte taldeak administrari laguntzaile plaza batean euskarazko zebat maila eskatu duela eta. Ingurumari honetan, PSN-ek ohar bat plazaratu du eta udal hautetxion jarrerak norbanakoenak diren edo alderdiaren estrategia baten aitzinean gauden argitzeko tenorean lagungarria suerta daiteke. PSN-eren arabera, haren adierazpenak testuingurutik kanpo atera dituzte, haren aurkako eraso pertsonal interesatua gauzatzeko eta horrek ez du bizikidetza sustatzen. Testuinguru honetan, larunbat honetan, Euskal Herrian euskaraz taldeak deituta, euskararen aldeko manifestazioa eta ekitaldia eginen du Orkoienen. Udalerri honetan dagoen euskara ordenantza aldatzearen aurka azalduko dira euskaltzaleak. Izan ere, PSN-ek gidatzen duen udaltaldeak murrizketak egin nahi ditu euskarazko zerbitzuetan. Iruñeko zigor arloko 5. epaitegiak 21 hilabeteko kartzela zigorra ezarri dio 32 urteko gizon bati bikotekideari tratutxar psikologikoak emateagatik. Fiskaltzak akusazio partikularrak eta defentsak akordioa lortu dute zigorrari buruz. Akusatua 5 urtean ezingo du bikotekide ohiarengatik 300 metro baino gutxiagora hurbildu, ezingo da harekin harremanetan jarri eta 3.000 euroko kalte ordaina eman beharko dio eragindako kalte moralengatik. Emakumeak tratamendu psikologikoa jaso behar izan du. Datorren otsailaren 28rako manifestazioa ditu dute Gernikan Pablo González kazetaria aska dezatela eskatzeko atxilotu eta espetxeratu zutenetik 2 urte beteko dira eta 7 aldiz luzatu dute bere espetxealdi prebentiboa Errusiaren aldeko espioitza egotzita. Ongietorri errefuxiatuak elkarteak elkarretaratzea egin du gaur Bilbon. Salatu dutenez, gizarte larrialdietako udal zerbitzuak ez dute informatzeko, aterpetzeko eta jantokiko txartelak emateko zeregina betetzen.
Urteko Guggenheimen eta Turismo Bilbok modernizatzea eta jotzen duen bitartean, herritarrok aberastasuna gero eta okerrago banatuta dago ikusten dugu. Alokailuekin espekulatzen da, eta gero eta gehiago dira pertsona baztertuak. Izan ere, azken zenbaketaren arabera ia 500 pertsona daude kalean lo egiten Bilbon. Zoritzarrez, kalean aspalditik lo egiten duten bizilagunekin bizi gara auzoan. Eta koporu hori etengabe hazten ari dela ikusten dugu. Gure espezialetik duela 4 hilabete arte, Bilboko pertsona guztiek 2 edo 3 otordu jasotzen zituzten egunean. Esmusetik gizarte larrialdietarako udal zerbitzua, ara ere, hilabete hauetan hurbiltzen diren pertsona askori janaria nola ukatzen zaien ikusten ari gara. Inor ez dadila kalean biltzera behartuta egon, eta inori ez dagokiola elikadura eta arroparik falta. Etxe bizitza aldarri ez gabiltzala Ipar Euskal Herrira goaz. Aldako 41 militante elkartu ziren atzo Baionako Habitat Sud Atlantikeko egoitzaren aitzinean. Bertara sartu, pankartak eskuetan eta zuzendariarekin hitz egin ahal izan zuten horien kexaz. Baionako Abas auzoko etxe bizitzen kasua da kontua. Sur les murailles, ici, nous sommes intervenus. Nous allons intervenir prochainement sur Camp de Prat, c'est 18 millions d'euros. Léa, laissez-moi, je vous ai laissé vous exprimer, laissez-moi aller au bout, s'il vous plaît. Non mais, alors, attendez, bon, soit vous allez au bout, et je prends la parole ensuite. Non, Tchatch, non, c'est Tchatch. toi qui écoutes, faut qu'une personne sur le Je viens de prendre la parole. Tchatch, pas de ça, s'il vous plaît. Pas de ça. Vous venez chercher des réponses, je vais vous emporter. Mais Je vais essayer de vous en apporter. Écoute les questions. Vous aviez terminé ou pas? Bon, Il y a ok, personne. donc on a Abbas Lapel. Hirigintza gaietan, Sarasate pasealekuaren erreforma 2026ko udaberrirako amaitzea espero du Iruñeko udalak. Joseba Siron alkateak azaldu duenez, otsailean hasiko dira obrak eta 15 hilabete irautea espero dute. Urteetako atzerapenen eta hutsegindako saiakeren ondoren, gobernu talde berriak berehala ekingo dio pasalekua berrurbanizatzeari. Hala ziurtatu du asteazken honetan Borja Izagirre garapen iraunkorraren eta proiektu estrategikoen zinegotzi delegatuak, hirigintza batzordean egindako agerraldian. Kontua ez da soilik Sarasate herritarrentzako topagune bihurtzea eta auzoen arteko esia izateari uztea. Iruña hiri berdea eta jasangarrien abanguardian jarriko duen proiektu handi nahiagoa ere izan behar du, esan du EH Bilduko ordezkariak. Pasalekua oinezkoentzako bihurtzean oinarritzen da, eremu osoan oinezkoei lehentasuna emanez eta maila bereko urbanizazioarekin, plataforma bakarrosoan. Zuhaitzen handitzearekin birnaturalizatuz eta Nafarroko jauregia gobernua ardatzaren simbolismo historiko instituzionalari balioa emanez. Sarasate pasalekua eraberritzeko esperientea 2019an hasi zen, ideia lehiaketa batekin eta 3 proposamen aukeratu ziren. Arazoa Enrique Maiak bestelako proiektu bat aurkeztu zuenean sortu zen, ez zuelako aurre ikusten pasalekuko desnibela kentzea. Navarra Suma bandan itxi zen bere proiektuaren defentsan, eta eztabaidak zuhaitzen bat kendu beharko ote zen ondorioztatu zuen pasalekua eraberritzeko. Sarasate eta inguruko kaleak berrurbanizatzeko proiektuak 10,2 milioi euroko aurrekontua zuen, eta aurre ikusitako exekuzio epea 15 hilabetekoa. Iruñako hirigintza gaiekin segiz, udalak Donape auzo berrirako planaren inguruan galdegin nahi die herritarrei. Iruñak Donapeako planean parte hartzeko deia egin die herritarrei. Plan horrek 5.000 etxebizitza eta parke natural handi bat eraikitzea aurreikusten du. Donapeako hirigintza garapen berria diseinatzeko izapideek Iruñeko hegoaldeko sarreran aurrera jarraitzen dute partaidetza prozesu bat osatuz, herritarrek eta inplikatutako eragileek espazio horren erabilerei eta zuzkidurei buruz duten iritzia ezagutzeko.
Partaidetza planak ere horretako bizitegi eta hirugarren sektoreko erabilerei buruzko kontsulta egitea aurreikusten du. Baita aurreikusitako zuzkiduren eta berdeguneen kokapenari buruzkoa ere. Halaber, mugikortasun aukerak eta gainerako auzoekiko loturak ere landuko dira. Oinezkoentzat, bizikletentzat eta ibilgailuentzat. Aipatutako parte hartze fasea laster hasiko da informazio saio batekin. Jose Abaurreak proiektua zeinunetan dagoen argitu du. Estamos hablando de cómo queremos que se implante el nuevo barrio en su territorio, de cómo haga las conexiones con el resto de la trama de la ciudad, de cómo queremos que se implanten de manera aproximada la relación de parques. Donapea abanguardiako auzo bihurtzea nahi dute, baina oraindik ez dago ezer zehatzik. Ingurumen gaiei begira, Artaxoako Ecofert plantak ez du lixibaturik edo hondakin likidorik jasotzeko baimenik. Konpostatze planta bat da eta insaluz ur edangarriare ezin du jaso. Hitzok Jose Maria Ayerdi Nafarroako Gobernuko Landa Garapen eta Ingurumeneko kontseilariak egin ditu gaur goizean, Zubietako hondakinen plantatik Artaxoakora bidali dituzten lixibatuen polemikaren arira. Adi Zubietako erraustegiaren berriari. Se ha iniciado un nuevo expediente sancionador que complementa a los anteriores con una sanción de 40.000 euros y una paralización total de la actividad hasta que se garantice la subsanación de las deficiencias detectadas. Ze hondakinak iristen dira Ecofertea, ez da, guk ez dago informazio hori. Beraien jakingo dute, Nafarroko Gobernuak jakin barko luke nondik datozen, hainbat eta hainbat, eta hori ez dago gure esku. Kontrola eta ikuskaritza Nafarroko Gobernuari dagokio. Urtarrilaren 22an, Inigo Urkullu eta Elixabete Etxanobe elkarrekin agertu ziren komunikabideen aurrean, eta Urkulluk jakinarazi zuen eurek ordezkatzen dituzten erakundeek 2 urteko epea hartuko dutela Guggenheim Urdaibai proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Erabaki honek debate politikoa berotu du. Hau dela eta pantailaren beste aldean dugu Carmelo Landa. Ongi etorri, Carmelo? Arratsaldeon, bai. Aipatu dugun bezala, 2 urteko etenaldia egitea erabaki dute Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren ardura duten erakundeek. Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak gerturatzen dabiltzan garaiotan, egin dute iragarpen hori, ezaiguzu EAJak hainbeste denboraz proiektuarekin aurrera egiteko asmoa erakutsi ondoren, zer dela eta hartu erabaki hau? Seguruenik hauteskundeak datozela kontuan izan da, horrek eragina izan dezake, ezta, zalantzarik gabe. Nik uste AJ azken aldian ez dabilela oso argi batez ere kudeaketa publikoan, eta nahi izan du behar bada hor lastre apur bat kendu, ezta, horrekin. Baina harrigarria gertatzen da halako gai baten gainean, batetik nortzuk egin duten publiko hori, ezta, Inigo Urkullu eta Elixabete Etxanobe. Urkullu etxerako bidean da, batetik, lehendakaritza utzi egingo du, laster, eta Etxanobe berria da bere karguan, ez da, Bizkaiko diputatu nagusia kargu estrenatu berria du, hori batetik. Eta bestetik, gehiago izan da astelen honetan, eman duten informazioan, gehiago izan da isildu dutena, esan dutena baino. Ordan, noski, hainbat esamez da komentario sortu dira horren inguruan, ez dutelako ondo azaldu, halako 2 urtetako moratoria bat, halako proiektu baten, proiektu bitxia zen nonbait EAJan, halako proiektu baten inguruan zergatik eta zertarako hartzen duten. Beraz, lehenengo dago
horren inguruan da onkeska eta deskontzertua esango nuke, ezta? Bai, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia eta De Solomon Guggenheim Foundationek osatzen dute Bilboko Guggenheim Museoko patronatuari begira. Patronatuak proiektuaren inguruan hausnartzeko denbora hartu nahi duela esan du eta proiektuaren bideragarritasuna aztertu nahi duela. Erabakiaren aurrean, proiektuarekin aurrera egiteko asmoa kolokan dagoela uste duzu? Proiektuaren amaia izan daiteke? Nik uste du baietz, asteartean bertan, hau hasi zen zabaltzen, eta galdetu ziguten, nire ere galdetu zidaten nire iritzia, nik aspalditik jarraitzen dut Urdaibairen norabidea eta martza ez da, eta ondokoa naiz gainera, eakoa, eta beraz gai hau kutuna dugu aspalditik. Eta, klaro, kontua da, zergatik hartzen da, eta batez ere nork hartzen du erabaki hau, 2 urtetako moratoriarena. Beraiek aditzera eman dute, Guggenheim patronatoa izan dela, baina nik uste dut, kontuan hartu behar dugula beste elementu bat. Nor da benetan Guggenheimenen jabea? Solomon Guggenheim, hau da, Estatu Batuetako New Yorkeko fundazio hori, eta jendea aberatza da, ezta. Nik inpresioa daukat, ikusi dutela urte luzeetan, 16 urte pasa dira kontu honen inguruan, urte luzeetan nabarmendu egin dela inguru horretan badagola oposizio handi bat. Hain justu ere, ez alferrik Urdaibai bera biosferaren erreserba dalako, ezta. 1984an UNESCOk erabaki zuen hain aberatza den inguru hori biosferaren erreserba izatea, eta horrek ondorio handia ditu, batetik estimazio handia eta balio handia daukan inguru bada, ezta. Eta, klaro, han bertan, ikusi badute New Yorken, Solomon Guggenheimekoek, ikusi dute hemen, herritarren oposizioa handia dagoela, gerota handiagoa, joan den urrian adibidez, Gernikan milaka eta milaka persona manifestatu ziren proiektu horren kontra, eta gainera motivazioak eta arrazoiak argi eman da, ezta. Nik gehiago uste dut, moratoria hori dela behin betirako izteko aurrekaria. Gogoratzen badugu, halako proiektuetan edo bestelako proiektu handietan ere moratoria beti izan dira, esateko modu bat, honekin ez dugu aurrera egingo, ezta. Hor Euskaldunok memoria historikoa daukagunok, gogoratzen dugu, adibidez Lemoizen, Felipe González presidentea zela gobernu Espainiarrean, eta esaten zuten orduan danak, esaten zuten botere guztiek, hangoak eta hemengoak, Lemoiz aurrera joango zela, baina 1984an Felipe Gonzálezek esan zuen, moratoria bat ematen dugu Lemoizeko obratan. Moratoria hori betirako izan zen. Nik inpresioa daukat kasu honetan ere, agertzen diren seinalengatik, behin betirako baztertu egingo dela, hau da, Guggenheimek ez dela egingo Busturialdean eta Urdaibain. Uste dut horrela izango dela. Herriko eragileek, haien indarrak batuta egindako mobilizazioei esker izan daitekeela esan dezakegu orduan, ezta? Nik uste du baietz, ez da, pentsa zazu, zer da Urdaibai? Euskal Herri mailan toki privilegiatu bat, ikaragarri aberatza, ez da, hor dauden padurak, hor dauden itxasadarra, oizmenditik jaio den Oka ibaia dator horraino, eta sortzen du halako ibai eta erreka bat benetan ederra, ez da, hor aberastasuna handia dago hegaztietan, landaretan, itxaskietan, eta bar, ez da. Orduan, berzenter ere, txoritokia deitzen duguna guk euskeraz, hortxe bertan dago, egundoko aberastasuna. Kontutan hartu gauza bat, orain esaten da, Guggenheim Fundazioak hartu du erabakia 2 urte hau atzeratzeko. Baina fundazio horren aurretik eta gainetik behar bada egongo da beste bat, ez da. Hor badago, eta nik ez daki jentea zergatik ez duen aipatzen, baina dago Urdaibai Fundazioa. Fundazio hori
pentsasazu, biosferaren erreserba erabaki bazen, 1984an, hau da, duela 40 urte, ez da gutxi, horren inguruan patronato bat dago. Patronato hori, Urdaibai Fundazioarena da, eta 23 partaide dauzka. Partaide horietatik, esan behar da, ardura zuzena dauka Jaurlaritzako ekonomia eta ingurugiro sailak. Eta hor daukagu Arantza Tapia. Zer esanik dauka Arantza Tapiak honetaz guztiaz? Badaia kontradizio bat, ekonomia eta ingurugiroa lotzen direla sail berean, ezta? Eta askotan kontradizioa sortzen dira orain hemen sortu diren bezala, halako proiektu batetik eta bestetik ingurugiroa bera babestu beharra halako toki benetan eder eta baliotsu batean. Baina, 23 partaide horien artean UNESCO bera ere badago, talde ekologistak ere badaude. Orduan, Urdaibai Fundazioak eta patronatuak zerbait esan beharko dute guztionen aurrean. Eta nik uste dut, herritarrok galdetu behar dugula hori. Hemen fondoko arazo badago, ezta? Instituzio desberdinetan alderdi politiko bereko, hau da, EAJ-ko arduraduna daudenean, batzutan funtzioak nahastu egiten dira. Eta hor nahazten da, eta saku berean sartzen dira, Urdaibai Fundazioa bezalako instituzio oso garrantzitsu bat horren babeserako, eta gero Guggenheim Fundazioa edo patronatoa. Ez dira gauza bera, eta interesak ere ez dira berdinak. Orduan, herri mugimenduak, ekologistek eta Urdaibai Fundazioa berak hartu beharko lituzke hor neurri konkretu batzuk moratoria hau behin betirako luza dadin. Eta proiektu hori baztertu egin dadin, ze arrazoiak sobera daude, ezta, nik uste dut. Inigo Urkulluk esandakoaren arabera, arduretako bat Guggenheim Fundazioaren New Yorkeko zuzendaritzak du, eta hala ere, informazio falta dela esango zenuke proiektua bera eta haren kudeak eta behar bezala ezagutzeko? Bai, noski, informazio falta handia da, eta apurka ari gara, horretan inplikatzen garenok eta ikertu egiten garenok ikusten, jadanik proiektua horren berde egon den bitartean ere, neurri batzuk oso kaltegarriak eta eragin zuzena dutenak hartu direla, ezta? Nik uste dut, adibidez, behar bada jente askok ez daki, baina Murueta inguruan, esate baterako Kostaldearen babesa murriztu egin da. Legez, 100 metrotakoa izan behar zuen, eta horrela eskatu proiektu hau garatzeko eta 20 metrora murriztu dute. Onduan, kalteagia badira, ez da, kalteak eta babes faltaia nabarmen gertatzen ari da. Adibidez, informazio hauek oso importantea dira. Eta gero, ez dago zalantzarik, balako proiektu batek, sartuko gaitu berriro ere turismoaren alternatiba, azken aldian oso kuestionatuan. Ez da, kontura zaitez Donostian eta Bilbon bertan, da hainbatokitan Euskal Herrian, nolako kezka sortzen ari den, gure ekonomia batzuk nagusiki eta esklusiboki turismoaren inguruan kokatu nahi dutelako. Eta biztan da Guggenheim Muruetan edota Gernikan edota oroar Urdaibai kokatze horrek, ideia horrek, batez ere bultzada hori daukala, ez da turismoarena. Turismoa oso invasiboa da, eta egundoko kalteak sortzen ditu berez, baina eske gainera, halako toki batean kokatzen baduzu, baina kalteak ari dira gertatzen. Beraz, moratoria hori izan behar da, nik uste dut, nahi eta ez, da bultzada hori eman behar dugu, herritarrok, adituok, jende guztiak, izan behar da behin betirakoa, uste honik. Herritarren mugimenduak aipatu dituzulen ere, Lemoiz ere aipatu duzu esaterako, hor dugu ere Guggenheim Urdaibai Stop plataforma, plataforma honek ez du bat egiten proiektua behin-behinean gelditzarekin, eta proiektua gaizosteko erabakiaren atzean, proiektuaren aurka dauden herritarrak eta haien argudioak entzun direla uste duzu? Nik uste baiez, ez da aitortu nahi hori, baina nik uste dut hori izan dela azken finean neurri honek atzean daukan benetako arrazoia.
Lehen komentatu dizut, claro, hemengo garrasiak batzutan oso urruna llegatzen dira. Eta ez bakarrik garrasiak ni badaki plataformatik zuzendu zaizkiola, Salomon Guggenheim fundazioari berari, ez da, salduz ze gertatzen ari den, ze ondorio daukan horrek eta. Nik uste dut, sensible minimoa daukan edonok ikusten du, benetan barbaria itzela, osea, astakeria, kirtenkeria handia dela, halako proiektu bat gauzatu nahi izatea inguru horretan, Urdaibain. Beste kontu bat da, lehenagotik ere nahiko baztertuta dagola eta bertan bera utzita dagola inguru horretako garapena, ez da, Busturialdearen garapena. Hor untziolak egon dira, Muruetan, hor halako industria astarna batzuk utzi dituzte eta hor daude, hori guzti hori, konpondo egin behar da batetik, erretiratu behar da, astarna sarra direnak eta balio gabeak, eta gero, ekonomiko-soziala den garapen egoki bat bultzatu behar da, eta hori plataformak ere argi esaten du, inguru horretarako. Baina ez hain justu turismo invasiboa, hori da guztiz kaltegarria, ez da. Da nik uste dut, entzun direla zalantzari gabe, da eragin handia dutela. Ez dute aitortuko behar bada, baina hori horrela da bai. Plataformatik adierazi dutenez gainera, esan dute ezinezkoa dela Urdaibaiko proiektua aurrera eramatea, gaur egun indarrean dauden legeekin. Hau egia da, legez kanpokoa da? Hola da, horrela da, dudari gabe. Bueno, hor daukagu Euskaldunok arazo bat. Gure kostalde guztia ez dago gure eskuetan. Estatu mailan dago kostalde osoaren babesa, ez da? Baina babes horretarako arauak atera dira, aspaldi. Darau hoien barruan esate baterako legez kanpokoa da, hain justu ere, ez duelako zaintzen, ez duelako bermatzen eta gordetzen hor dauden mugaketa, ez da, lehen aipatu dizun nola jada aldatu duten, eta hor konplizia handi bat egon da EAJ eta PSOEren artean, Madrilen aldatu dute babesa inguru batean 100 metrotatik 20 metrotara. Hori ja eraso bada, besterik gabe. Ordan nik uste dut legeen kontra dagoela zalantzari gabe. Baina hemen batzuk legeak gainetik edo azpitik pasatzen dituzte euren interesak hori jokoan daudenean. Da nik uste gehiago dela interes konkretuen kontu bat, lege kontua baino. Ez da horregatik nik uste dut herritarrok argi utzi behar dugula hemen legea bermatu behar direla, baina batez ere herritarren erabakiak izan behar direla nagusi kasu honetan ere bai. Interesak aipatu dituzula, hauteskundeen hurbiltasunarekin lotu duetena plataformaren bozeramaile batek eta bestelako alderdiek erabakiarekiko duten iritzira begira, EH Bilduk gonbita egin du proiektuaren luzapena eskualderako proiektua demokratikoki aztertzeko erabili dadin eta Elkarrekin Podemos koalizioak ere berriz beran duenez ere, ekainean egin beharko diren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeekin lotu du erabakia. Beste aldetik, itxaso atutxak, Euskadi Irratian eginiko adierazpenetan ziurtatu duenez, etenak ez du inolaz ere interes elektoralekin zerikusirik. Egoera ikusirik, estrategia kontua dela uste duzu? Bai, zuke orain aipatu duzun azken hau oso deigarria izan da. Nik uste dut zalantzari gabe EAJ barruan hor badabilela zerbait. Ez da normala eta ez da logikoa Urkullu batetik, oraindik ere lehendakaria denak, hau astelenean esan da, asteartean bertan goizetik itxaso atutza ateratzea, hau da, Bizkai Buru Batzarreko presidentea bera, ateratzea esan ez hor ez dela ezer aldatzen, da guztia aurrera joango dela, eta da ia gezurtatuz, ia ez, erabat gezurtatuz Urkulluk bezperan esan dakoa, ez da, hor zerbait gertatzen ari da. Eta nik ez daki zerbait hori interes konkretuei lotuta edo barne gerrei lotuta egongo den, baina zerbait argi dago. Baina orain esan duzula hauteskundena, badago kontura gaitezen beste kontu bat hor pendiente dagoena, eta da Gernikako alkatetza. Gernikako alkatetza dakizuen moduan
gorroinotarren eskuetan dago, eta hau diot aprapos zeren Jose Mari Gorroño alkatea da, baina bere anaia Iñaki Gorroño alkate ordea. Eta bigarrena batez ere Guggenheim proiektuari oso lotuta dagoen pertsona da, ezta. Eta nik gehiago esango nuke, nik uste Gorroñotarrek erabili izan dutela orain arte Guggenheinen aldekotasun hori, beraien aldekotasuna EAJ lotuta mantentzeko eta beraiek alkatetzan mantentzeko. Orain, moratoria honekin gertatzen da? Moratoria hau, seguruenek betirako izango dena, suposatzen du ere Gorroñotarrek galdu egiten dutela beraiekor modu nahiko irregularrean alkatetzan mantentzeko zeukaten faktore edo presio faktorea. Beraz, honek errebotez provoka dezake Gernikako udalean ere aldaketa bat. Nik uste dut hori izango litzatekela logikoena gainera. Beraz, aste honetan zehar gertatzen ari den Guggenheim proiektua edo Guggenheim Urdaibai proiektu frakasatu horren inguruan gertatzen ari den mugimendu horrek izango ditu ondorioak EAJan bertan, izango ditu datozen hauteskundeetan, hauteskunde kanpainan, eta baita ere seguruenik Gernikan. Egoeraren eta estungurua ikusi beharko dugu aurrera begira nola garatzen den gatazka edo auzi hau. Mila esker, Carmelo Landa, gaur gurean Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren luzapenaren inguruko analizia gurera ekartzearren. Eskerra zuei nahi duzuen arte. Trekutz eta Buruzai parke eolikoen proiektuak geldiarazteko sinadura bilketa igandean amaituko da. Udan Earbeo lankideak proiektuaren nondik norakoak emango dizkigu. Abenduaren 15ean publiko egin zen EAEko aldizkari ofizialean 5 zentral eoliko eraikin dituztela Bizkaian eta Gipuzkoan. Aurretiazko administrazio baimena emateko eskarien eta ingurumen inpaktuaren adierazpena eskatzeko xehetasunak biltzen ditu txostenak besteak beste. 2 eskari Gipuzkoako proiektuentzako dira eta beste 3 Bizkaiko hainbat tokitan egin nahi diren azpiegiturentzako. Gipuzkoako proiektuei dagokienez Trekutz mendiaren inguruan Urretxu eta Antzuola artean Capital Energy multinazional taldearen sozietateak 5 megabateko 2 haizerrota erekin nahi ditu eta 4 kilometroko lurpeko linea elektriko bat. Horrez gain berriki aipatutako ingurutik gertu Oleta, Samino eta Izazpi mendietan beste zentral eoliko bat egin nahi du Green Capitalek. 4 haizerrota jarri nahi dituzte eta 5 kilometro baino gehiagoko lurrazpiko linea batekin lotuta egongo litzateke. Azkoiti, Azpeiti, Zumarraga eta Ezkio itsasori eragingo lieke. Hona hemen Izazpi mendian haizerrota jartzera heltzen badira nola ikusiko den. Orain arte industrializatu gabeko inguruak dira. Gipuzkoa barnealdean dauden mendi gailurretan 200 metro alturako 6 aerosorgailu jarri nahi dituzte. Bada 2 proiektu horien inguruko kezka zabaldu da herritarren artean eta alegazioak aurkezteko kanpaina abiatu zuten, ondare naturala babestu asmoz. Alegazio horietan sinatu dute alde batetik ingurumen inpaktu handia eragingo luketela haizerrota horiek, flora eta faunan, esaterako desagertzeko arriskuan dauden espeziak hiltzeraino. Baso sagusarra, saizuria, saiarra edo tamiru gorria. Bestetik alegazioan azpimarratu dute Hiruarrieta ondare arkeologikoak kaltetuko duela proiektuak. Baita urmasa eta akuiferoak ere, lurrazpia eta lurpekura kutsaraziz, edo landa eremua eta herrigune txikienak despopulatza eta pobretza eragingo lukeela. Hori ez gain kezkatuta daude gizakien osasunan egingo duen kalteaz, aerosorgailuek infrauinak eta zarata sortzen baitituzte. Eta negozio ereduari erreferentzia eginez kexu dira mendi eta herrilurren diru publikoarekin finantzatutako privatizazioa gertatuko litzatekeela. Igande honetan izango da Trekutz eta Buruzai zentral eoliko hauen aurka sinatzeko azken eguna. Ahalik eta herritar gehienek alegazioak sinatza nahi dute, herritarrak aurka daudela argi azaltzeko. Online egiteko aukera ere bada, ostadar.org webgunean sinatu daiteke. Ekonomiara egingo dugu salto, udal aurrekontuei dagokionez, PSek eta EAJak akordioa itxi dute EH Bildurekin Gasteizko udaleko aurrekontuak onartzeko. Akordioaren inguruko xehetasunak emateko agerraldia egin du EH Bilduk Gasteizko udalean.
Euskal Herria Bilduk Gasteizko udal gobernuaren aurrekontu proiektua babestuko du. Azkeneko momentuan, pasaden astean ezinezkoa zirudien akordioa PSE eta EAJarekin adostu eta gero. Gaur ezagutzera eman nahi dizuegu EH Bilduk akordio bat lortu duela 2024ko Gasteizko aurrekontuetarako. Gasteiztarron bizi baldintzak hobetu dituen akordio ona lortu dugu. Babes soziala handituko duena, etxebizitza eskaintza hobetuko duena, transizio energetikoan aurrera egitea ahal bidetuko duena, eta tokiko ekonomia eta enplegua bultzatuko dituena. Koalizioaren ordezkariek azkeneko egunetan gobernuaren jarrera aldatu dela baieztatu dute. Akordioari bidea irekiz. 6 milioi euroko balioa izango du akordioak. Besteak beste, adinduentzako etxebizitza komunitarioak sortzeko 2 milioi euroko partidekin, edo udalaren jabetzakoak diren etxebizitzak eraberritu eta merkaturatzeko 850.000 eurokin. PNV eta PSE egon ziren bere lana edo bere akordioak egiten, eta bai egia esan da azken aste honetan dena aldatu da, bere boluntatea aldatu zen, realistagoa izan da, eta horregatik lortu dugu akordio hori sinatzea edo adostea. Horregatik gu oso pozik gaude eta horrela jarraituko dugu lanean udaletxe honetan. Udal gobernutik ere, adospin bat lortzearen balioa azpimarratu dute. Euren jarrera beti berdina izan dela baieztatu dute ere. EH Bilduren proposamenak koherenteak izan direla aipatuz. Gure arteko desadostasunak gainditu behar ditugu, herritarrek hala eskatzen digutelako erantzunak eta kalitateko zerbitzu publikoak eskatzen baitituzte. Aurrekontu honetan, herritarren gehiengo handi bat dago. Dokumento plurala da. EH Bilduren proposamenak koherenteak izan dira eta bat datoz gure helburuekin. Gauzak horrela, Gasteizko udalak 459 milioi euroko aurrekontua izango du 2024an, historiako altuena. Sindikatuetako aldarriei helduz, LAB, ESK, Steilas, N eta hiru sindikatuek mobilizazioa egin dute gaur Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan, urte hasitzenetik lan istripu asko izan direla salatzeko. Izan ere, 10 langile hil dira jada lan istripuz Euskal Herrian. 10 dira hildakoak ez 9, atzo Ibarrako Boit hidro enpresako langile bat Ourenseko Rubia herriko zentral hidroelektrikoan hil zela jakin berri baitugu. LAB, ESK, Steilas, N eta hiru sindikatuek lan osasuneko neurriak betearazteko baliabideak indartzea aldarrikatu dute Gasteizen egindako elkarretaratzean. Urtarrilean, Euskal Herrian 9 lan istripu mortal gertatu dira. Salatu dutenez, patronalek lan osasuneko arautegia urratzen dute impunitatez. Guztia gertatu dela lan osasuneko neurriak ez direlako errespetatzen, urratzen direlako, patronala da hain zuzen ere urraketa horiek egiten dituena, eta egiten ditu hain zuzen ere erabateko impunitatea daukalako. Eta impunitate hori datorkio hain zuzen ere instituzioetatik, botere politikotik. Instituzio publikoei neurriak hartzea eskatu diete. 9 pertsona hil direnean, beraien lanetan urtarrileko 3 astetan, ez dugu entzun gobernuen aldetik inolako adierazpenik, inolako babesik, inolako neurririk, inolako erabakirik. Beraien aldetik ikusten duguna da bakarrik utzikeria. Zenbat langile hil behar dira neurriak hartzeko. Zenbat hildako behar ditu Urkulluk agenda politikoan gai hau hartzeko. Sindikatuek neurri preventiboak betearazteko ikuskariak eta neurriak ezarri behar direla aldarrikatu dute. Araban elkarretaratzea egin dute Froneriko langileek kaleratze bat salatzeko. Langileen iritziz ESK-ko afiliatuen aurkako jazarpena eta kriminalizazioa da hau. Araiako Froneri enpresaren langileek urrian kaleratutako langilea bere lanpostura itzultzea aldarrikatu dute. Zuzendaritzak berrantolaketa arrazoiak direla eta kaleratua izan zela argudiatu zuen. Langileek ordea ESK-aren hautagaitza bat antolatzen saiatu eta gero kanporatua izan zela baieztatu dute. Pasaden azaroan enpresarekin izandako adiskidetze ekitaldian emaitzarik ez zuten lortu. Orain, epaiketa burutuko dute langileak bere lanpostura bueltatzeko eskaerarekin.
Seguimos ya casi 3 meses después en lucha, como no podía ser de otra manera, y con fuerzas para seguir adelante hasta el 18 de marzo que tenemos el juicio y esperando sobre todo ganar y dar en el morro a la empresa que se lo merecen y lo tienen bien merecido. ESK sindikatuak salatu duenez, Fronerik langileen eskubideak defendatzeagatik langile hau jazarri eta kriminalizatu du, askatasun sindikalaren kontrako erasoa eginez. Langileek berriz ere, euren lankidea lanera bueltatzea aldarrikatu dute. Arrain kontserben sektorea erabat sektore prekarioa eta feminizatua da. Hain zuzen ere, langileen gehiengoa emakumeak izan da eta lan baldintza gogorretan. Horrez gain, Bermeoko Salika arrain kontserben enpresa bestelako egoera bat bizitzen ari da. Ikusi. Salika Bizkaiko arrain kontserben sektoreko enpresarik handiena da 163 langilerekin. 2023an egin bezala 2024ako ere aldi baterako lan erregularizazio espedientea aplikatu diete 138 beharginei. Bigarren urtez jarraian produkzioari lotutako arazoak argudiatu diete eta ERTE deritzon baliabidea erabili du enpresak. Haien esanetan neurri koiuntural gisa. Langileek adierazi dute kezkaz bizi dutela egoera bigarren urtez jarraian emandako urratsonek enpresaren etorkizuna zalantza izan dezaten baitakar. Produkzio arazoengatik aplikatu zieten ERTEa 138 langileei arazo horiei irtenbidea emateko. Baina ez da hori aldatzeko borondaterik izan, ez da langileen lanbaldintzak bermatzeko aleginik ere ez. Bigarren urtez berdin jarraituko baitute. Egoera honetan langileek galdetzen dute 2025erako dena konponduko dela sinestu beharrote duten. Hala ere borrokak jarraitzen du eta ERTErik ez aldarrikatuz lanpostuen defentsa gogor eta sutsu bat mantenduko dutela adierazi dute langileek greba, manifestazio eta epaiketen bitartez. Nazioartean Mileiren aurkako lehen lanuztea egin dute Argentinan. Milaka pertsona bildu dira Buenos Airesko Konstituzio plazan presidentearen azken neurrien aurka egiteko. Antolatzaileek historikotzat jo dute protesta. Kultur albistetan murgilduko gara. Utopia gaia ardatz 34 emanaldi eskainiko ditu aurtengo De Feria jaialdiak. Ikusi. Olako proiektuak eta olako programak egon behar dira, egonkortasuna emon, erotasuna emon, babesa emon, elkarlana egin, eta maetik aurrera pentsatu datorren 30 urteetan zer eta nola egon beharko ginateke gizartearentzat eta pertsonentzat kultura edukinak interesanteak eta konexioan
egoteko bestantzean, eduke zentzurik gure lana egiten dugun. Altxerri plateruena doka behin-behinean, ez dirudi garaionak direnik herri-zerri musika eszena bizirik mantentzen duten areto ertainetarako musika jaialdien eta kontzertu erraldoien sukarra gora bera. Orain, Ondarroako kontzertu aretoko arduradunek iragarri dute azken geltokira iritsi direla. 9 urte eta erdiko bidea egin du kulturguneak. Minutu gutxian agortu dira Gorka Urbizuren birarako sarrera guztiak, hau dela eta data berriak iragarri ditu abeslariak. Adi. Azken albiste honekin iritsi gara gaueko albistegiaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu 11.eus atarian. Gaurkoan Itaka taldearen Kristalezko abestiarekin utziko zaituztegu. Bihar izango gara bueltan albiste gehiagorekin. Ongi izan. Langileak, familiak, ikasleak, lankidetzan Euskal Herri osoko 114 ikastolei bultzada emanez. Gu ikastola, zu? Pagasarrin, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren hegalean,